Goizeko 3:28 galdu egin du Realak Real Madrilen aurka anoetan, ligako laugarren jardunaldiko norgehiagokan eta honen bestez, txuri-urdinek, Sergio Franciscoren mutilek oraindik ere partidarik irabazi gabe jarraitzen dute gogora ezagun aurreko jardunaldian, Realak galdu egin zuela Oviedoren aurka 1-huts eta Real Madrilek berriz Bernabeun Mallorcari irabazi zion 2-1 emaitzarekin. Horiek ikusita, gaur Sergio Francisco eta Xabi Alonso konako 11 hauen aldeko apustua egin dute Realak 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroa, Elustondo jokatu da eskuinaldetik, Sergio Gomezek ezkerraldetik, Zubeldia eta Txaletakar izan dira atzealdearen erdialdean, Jon Gorrotxategi jokatu da euskarri moduan, barnekaldetik laguntzaile Mikel Goti eta Pablo Marin zituela, eta goian eskuinaldetik Gonzalo Guedes izan da, ezkerraldetik Barrenetxea eta goian Mikel Oyarzabala aipagarria Sergio Franciscoren 11koan, Espainiako jokalariak salbu, Espainiako selekzioarekin jokatutako jokalariak salbu, gainontzeko internazional guztiak, bai Kubo, bai Jon Mikel Aranburu, aulkian ipini dituela. Eta Xabi Alonso berriz aldaketa gutxi aurreko 11koarekin alderatuta, 4-3-3ko sistemarekin irten da, Real Madrid ere 4-3 bat gehiago behar bada, Kurtua izan da tepean, atzealdean eskuinaldetik Carvajale jokatu du, ezkerraldetik Álvaro Carrerasek, Huisen eta Militao izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Zebaiosek eta Xuamenik, erdipuntan Arda Güler izan da, eskuinaldetik Brahime jokatu du, ezkerraldetik Viniciusek eta puntan Kylian Mbappe izan da, epailea Gil Manzano izan da, nik esango nuke orokorrean jokaldi polemikoenak edo erabakigarrienak ongi asmatu dituela, baina gerora Real Madrilen denbora galtzeekin eta abar ez duela norgehiagokaren kudeak eta ona egin. Hasieratik Real Madrilen nagusitasuna nabarmena izan da, bigarren minutuan jada Arda Gülerrek gola egin du, hor Remiro oso gaizki irten da, eta Mbappek nahi izan duena egin ahal izan du, eta gero Arda Gülerri eman eta honek gola egin badu ere gero balio gabetu egin du epaileak, baina Reala asko sufritzen ikusi dugu hasiera horretan, Real Madrilek oso bizi mugitu du baloia, ikusi da Xabi Alonsoren taldeak lenda biziko minututik jokoaren kontrola eduki nahi zuela, batez ere zela erdian Txuameni eta Arda Gülerrekin oso ongi bideratu dute jokoa bi egaletara, bai Brahimen egalera eta bai Viniciusenera, eta hor Reala baloiaren atzetik ibili da, ja une oro, eta egia esan ikeragarri sufritu dute lehen minutu horietan Sergio Franciscorenek, eta badakigu Real Madrilen aurka horrela hasi ezkero, gero oso zaila izan ohi dela hauei irabaztea. Eta 12. minutuan iritsi da hain zuzen ere, partidako lehen gola Mikel Gotik baloia galdu du zelai erdian, Kylian Mbapperi eman dio, atzealdea erabat deskonektatuta harrapatu du frantziarrak, eta Remiroren aurrean buruz-buruko jokaldian ez du arkatu naiz eta kaskanteko atezainak behaz puntekin ukitu duen, baina baloia sareetara joan da eta ondorioz Real Madrilek partidako lehen gola egin du. Esan, hor apur bat laburbildu da Realaren denboraldia, ezta? Denboraldia hasiera hau batez ere atzealdean arazo askorekin oso bigun eta erasoan eraginkortasun oso gutxirekin. Zehatzago esan da, 4 gol besterik ez ditu sartu 4 jardunalditan Sergioren taldeak, beraz hor beste hainbat arlotan bezala lan asko dauka egiteko oraindik ere Irungo entrenatzaileak, eta ikusiko dugu aurrengo jardunaldietan zer gertatzen den. 15. minutuan hala ere Real Madrilek dominatzen jarraitu du oso nabarmen gainera, eta horiek jada ez ziren batere albiste onak Realarentzat. Une oro baloiaren atzetik, naiz eta Real Madrilek ez zuen arrisku nabarmenik sortzen irabazten ari ziren, hau da, eurak ez ziren presa sartu behar zutenak, presa eduki behar zutenak inondik inora ere, eta Reala normalean baino kamutsago sentitu dut gaurkoan presioan batez ere, ez da erraza Real Madrid bezalako talde bati aurre egitea, baina iruditzen zait baloia atzetik ateratzen dutenean eta abar askoz ere gehiago itxi behar direla erasoko postu horiek batez ere, horren ardura zuten erdipuntan, bi barnekaldeko jokalariek, bai Gotik eta bai Pablo Marinek, Mikel Gotik gaur egin du debuta, partida hasieran oso desagertuta ikusi dugu, Real Madrid ez zuelako baloia noski, baina pixkanaka Reala baloia hartzen hasi denean apur bat esan daiteke
jokoan parte hartu duela, saiakerak egin dituela, hor gehien bat egalean, nahiko erasoan kokatu du Sergiok, ezin bestean kokatu behar izan du gainera, Reala galtzen ari baitzen, baina alde horretatik, behintzat debuta egin du, jada kategoria probatu du, lehenengo zertzeladak utzi ditu, eta orain ikusi beharko da ea Sergio zematerainoko konfiantza ematen dion, baina kalitate handiko jokalaria da, eta gaur behar bada, etzen testu ingururik errazena ez beretzat. Baina moldatu da azkenerako eta gutxi du kritikatzeko esan Mikel Gotiri. Eta 32. minutuan dena aldatu zezakeen jokaldia etorri da. Nabarmen Dean Huijsenek Gonzalo Guedes azkeneko jokalaria zangotra batu du, Kurtuaren aurrean bakarrik geratzear zela, eta Gil Manzanok logikoki txartel gorria erakutsi dio. Esan hor Xabi Alonso oso bere honetik atera eta ikusi dugu Tolosako entrenatzailea, baina nik uste kasu honetan epaileak behintzat arrazoi zuela, naiz eta gero Real Madridek komunikatua atera duen, betiko kontuak joan den urtean ere askotan ikusi genuen eta askotan hitzein genuen hemen ere Real Madridek epaileekiko izan zituen kritiken inguruan, batzuetan zentzugabeak eta ulergaitzak izan ohi direnak, eta gaurkoan ere naiz eta 3 puntuak eskuratu dituzten partida maileran ez dira isilik geratu Madrildarrak, eta Dean Huijsenen jokaldi hau izan da esan bezala erabakigarria. Hortikan aurrera pentsazitekeen 10 aurka nolabaitean Real Madrid atzean sartu eta Reala erasora joango zela, baina lehen zatian ez da hori gertatu, eta nik uste hemen Realak hankazulo handi xamar batez. Oso handi bat duela. 10 aurka jokatzen duzunean, Real Madrid izan, Barcelona izan, dominatu beharra daukazu. Beste taldea atzean sartu arazi. Bat gutxiagorekin zeuden, horrek esan nahi du, eurek defenditzeko jokalari bat gutxiago zeukatela, eta Reala presionatzeko berriz jokalari bat gehiagorekin zela, baina hala ere Real Madrid jarraitu du jokoaren ekimena edukitzen, eta Realak hori inondik inora ezin du onartu, eta ara non, 43. minutuan Carvajalek zutoinera bota du, eta 44. Kylian Mbappek sekulako jokaldia egin, Aritz Elustondo oso bigun egonda jokaldi horretan, Arda Gülerri baloia eman eta Gülerrekia bakarrik bigarren gola egin du. Realak ezin du hau onartu, baina bi gauza, bi akats nabarmen ikusi dizkiot Realari, batez ere presioan ez duela behar bezain besteko intentsitatea izan eta Real Madridek oso eroso atera duela baloia, ikusi dugu Tchouaméni une oro bakarrik, Ceballos ere oso jokalari gutxi gainean zituela, eta nik uste hori Sergioren akas bat izan dela gaurkoan, azken finean Goti eta Marin eta Gorrotxategi, Marin da, pentsa, jokalari gaztena, baina hala ere lehen mailan esperientzia gehien duena, eta Gorrotxategi eta Goti oraintxe hasi berriak, iruditzen zait Real Madriden aurka hiru horiek batera ezin dituzula jarri. Apustua egin du eta gaizki ez den zaio. Gero hori noski onartu beharra dauka, Sergiok berak ere apustu bat egin duela eta ez zaiola ongi irten, eta hori txartel gorriaren ostean nabarmen ikusi da. Horrela amaitu da lehen zatia, esan bigarren gol hori kolpe oso gogorra izan da Realarentzat. Eta bigarren zatian Real Madridek aldaketa bat egin du, nik ez dakit min hartuta zegoen edo, baina Brahim kendu eta Fede Valverde atera du, Arda Güler ezarri du Brahimen postu horretan eta Fede Valverde erdi punta horretan, eta esan Brahimek lehen zatian tarteka izkin egin duela, barne kaldera ere, Reala saiatu da Realeko atzealdeari burua usteak sortzen, baina orokorrean gaur ez nuke esango berak izan duenik Real Madriden protagonismo gehiena, eta beharra da, posible da, horregatik ere Xabi Alonso kendu izana. Batzuetan zortea ere behar izaten da futbolean, eta 50. minutuan Pablo Marinek baloia jaurti eta bizutoinetan eman du, esan hori batzuetan esan bezala zorte txarra izan hori da,
baina hor hasi da apur bat pixkanaka Reala gora etortzen, gehiago erasotzen, Real Madrid atzean sartzen, ez? 10 aurka geratzen zarenean norbaiten aurka ezinbestekoa da lehenik eta behin beste taldeak sufritzeko atzean sartzea eta Reala hor lortzen ari zen eta ara non 54. Minutuan Dani Carvajalek eskuarekin nabarmen eman dio, oso nabarmen ere, epaileak penaltia adierazi du eta Oyarzabalek ez du barkatu, 1-2 zen Reala partidan sartu da betean eta 57. Minutuan gainera golaren ostean bi aldaketa oso esanguratsu egin ditu, batetik Elustondo eta Goti kendu ditu. Aritz ez zait iruditzen gaur egun Realean eskuinegaletik jokatzeko moduko jokalaria denik eta hor Bretosek eta Sergiok berak ere akats handi xamar bat egin dute, Traoreri alde egiten utziz, beste alternatiba Álvaro Odriozola baita eta badakigu oraindik ere Donostiarrak ez duela erritmorik. Aritzek ez du partida ona jokatu, Mbapperen golean esango nuke oso bigun egon dela, ez du hanka apenas sartu, eta Mikel Gotik, jada bideo hasieran hitzein dugu, hasieran oso presentzia gutxi, lotuta bezala ikusi dugu, baina gero apur bat egalera bota denean eta baloi ugari bere oinetara etorri dira, baina noski behar bada ez du ez behar bezain besteko distira izan. Partidak aurrera jarraitu du, Realak jarraitzen zuen eta hemen jada hasi da apur bat Real Madrilen aztikeria edo esango duguna, ez? Azken finean esperientzia handiko jokalaria dira. Real Madrilekoak badakite honek nola funtzionatzen duen, Xabi Alonsok ere, naiz eta ligan entrenatzaile bezala lehen urtea izan badaki honek nola funtzionatzen duen, eta horren Mbappe une oro zelaian egonda, mina hartuta, medikuak sartu dira, medikuek zelaian bertan hartatu nahi izan dute, baina epaia kanpora bidali du eta gainera txartel horia atera dio logikoki behintzat eta gorria atera izan balio ere, gerora protestekin jarraitu baitute, partidak eten handi xamarra izan du Realaren kalterako noski, eta hori gertatu da. 76. Minutuan aldaketa bikoitza egin du berriz ere Realak, Marin eta Guedes kendu eta Zakarian eta Kubo sartu dira, Marinek partida diskretua jokatu duela esango nuke, apenas izan du presentziarik erasoan, nik esango nuke erdipuntan jokatzeko jokalaria proposagoa dela barnekaldetik baino, eta esango nuke area zapaltzeko batez ere gaitasun handia duen jokalaria dela, baina gaurkoan Gotik gehiago izan du protagonismo alde horretatik behintzat, eta Gonzalo Guedes saiatu da, Realeko onenetako bat izan da, baina ikusten da oraindik ere taldean sartzeko apur bat kostatzen ari zaiola, eta Zakarian eta Kubo irten dira, berri oso pozgarria zalantzari gabe Errusiarra berriz ere minutuak edukitzea, gainera ez du gaizki jokatu, hor ezkerralde horretan apur bat barnekaldetik ipini du, eta zertzela datxo batzuk utzi ditu, naiz eta gutxi, eta Kubok, gaurkoan ere ez du bere eguna izan, egin ditu pare bat hiru jaurtik eta orokorrean inolako arrakastari gabe. 78. Minutuan Ceballos eta Vinicius kendu ditu, hor jada Xabi Alonsok atzealde horri garrantzia ezinbesteko eman nahi izan dio, erasoko jokalari bat eta Ceballos kenduz, eta esango nuke Fran García eta Asencio atera izanak, beste freskotasun bat eman diola, batez ere atzealde horretan ez Realak erasoko bi jokalari atera dituelako nabarmen partidaren bila joateko, batetik Zakarian eta bestetik Kubo, eta gainera Barrenetxea ere zelaian geratu da, beraz zalantzari gabe Xabi Alonsoren erantzun bikaina izan da hor Realaren aldaketa erasokor horien aurrean. Minutuak aurrera joan ala Realak dominatzen jarraitzen zuen, baina Real Madrid oso sendo atzealdean, Reala ideiari gabe azken metro horietan ari zaio batez ere kostatzen Sergioren taldeari, eta 78. Minutuan Gorrotxategi kendu eta karrikaburu atera du, hemen Jon Gorrotxategik min hartu du, eta ezinbestean aldatu behar izan du, ikusi espero dugu ez gauza handirik edukitzea, gaurkoan iruditzen zait handi xamar geratu zaiola partida Ibartarrari, hasiera horretan oso lotuta ikusi dugu, egia da hierarkia handiarekin jokatu duela eta baloia ateraz, bere mugimenduak eginez, baina orokorrean arean eta presentzia gutxi izan du eta karrikaburu berriz atera denerako apur bat jada berandu zen, Real Madrid oso kokatuta zegoen atzealdean eta Elizondoarra aurrean erasoan area barruan zuloak aurkitu ezinik ibili da. 82. Minutuan Carvajal kendu eta Alexander Arnold atera du Madrilek, Carvajalek partida ona egin du erasoan,
lotailu guruztatua ustetik itzuli da zen orain dela gutxi, eta partida ona egin du beste behin ere, Alexander Arnold irtena ongi eutsi dio Real Madrilen atzealde horri, Arda Güler ere kendu du, esan nahi du horrek, Xabi Alonso jada bat eta biko horretan eta 10ekin egonda defenditzeari eman diola garrantzia, eta ongi atera zaio Realak ez baitu asmatu, eta ez baita bat ere finibili area barruan. Beraz, bat eta bi, Realean jada alarma gorriak piztuta daude, ostiralean Kartujara egin beharko du bisita Betisen aurka jokatzeko, eta honen bestez Reala une honetan 16. postuan da, 2 punturekin, Real Madrid berriz lehen postuan lider, 12 punturekin 4-4 partidak irabazita. Gogoratu, Realak bat, Real Madridek 2, anoetan.